Azkeneko 3 urtetan 3 lege onartu ditugu eta bereziki 2 daude, kirolaren lanbidearen legea deiturikoa eta jarduera fisiko eta kirolaren legea. 2026ko urtarrilak batera iritsi bargara gure etxerako lan guztiak eginda. Egin behar dugu erregistro bat, egin behar ditugu hainbeste gauza eta bagabiltzaia lanean, eta hori dana gainera eragin egingo digu bai gobernuari, bai aldundiei eta bai udalei eta baita klubei, entitatei, federazioei, guztioi. Badaude aldagai batzuk gure eskutan ez daudenak. Esaterako etorriko dira ere hauteskunde batzuk, foru aldundiekin eta udalekin ere adostu beharko ditugu hainbeste gauza eta beti arritmoak ez dira partekatuak. Baina hor dauzkagu hainbeste eta hainbeste dekretu eta arau garatu behar ditugunak eta nire ustez garrantzitsuena da hori ere era partekatuan egitea behin eratu egiten ditugunean hor jarrita egon behar da 3 maila instituzionalitako ikuspegia.